Mendeko lehenengo erdian, oraindik ama ziurtza jotzen zen, ez? Hau da, nik badakit nor den ama ziur eta bakarra da. Ba, Frantzian gaur egun onartzen da eta aintzat hartzen da hiru ama izan ditzakezula aldi berean. Ama genetikoa, esaterako obozitoak eskaintzen dituena, gero ama umegilea erditzen dena, eta gero ama soziala edo hartu onartu eta hezten duena. Eta amatasuna aitortzen zaio hirugarrenari. Hau da, dibortzio kasu batean zer esana duena da, ama legezkoa, ama soziala, ez? Zaintzen duena. Zaintzen duena, de facto. Beraz, ez dakit, Goenkaleko Milena esaterako. Nor da bere ama? Ez? Errumaniako erditu zuena, ez du harremanik. Leonor, baina azken bolada honetan oso desorekatuta dabil, ez? Nik uste dut gehiago komeni zaiola ama gisa hartzea Koldo, bueno, Nekane, ez? Gainera ertzaina da eta mundu anker honetan babestuko du bere porrarekin hobeto eta nik uste dut, Ondo da. Tira, orain arte datuak.